Honen bidez. Frantziar epaileek ezarritako 5 urteko espetxe zigorra eta berehalako kartzelaratzea ulertezina eta onartezina zaigulako. Bere sorterritik urrundu zenetik 12 urte pasa dira jada eta azken urteetan itsasun bizimodua berregina zuen honetan baldintzapeko askatasuna ukatu izanari erantzun herritar bat ematea izan dugu helburu. Mikelek eskainitako azken elkarrizketatik hitz batzuk ekarri nahi ditut gogora. Ematen ari diren urratsak onak dira, baina ez dugu lortzen bloke hori altxatzea. Aurrera egin behar da. Indar metaketa handiagoa egin, gehiago mobilizatu kalean, herria oraino gehiago aktibatu, hautetxiek eramaten duten lanarekin segitu, dena uztartuz. Bizikleta gainean ginela jaso genuen ostiral arratsaldeko berritxarra. Igor González kidearen heriotza. Euskal presoei ezarritako salbuespen neurriek muturrera eramandako bizitza. Espetxe politika kriminalaren ondorio zuzena. Hemendik gure besarkada beroena Igorren etxeko eta lagunentzat. Agur eta ore, Igor! Beste arrazoi bat, bihartik aurrera ere, gure herrietan, lantegietan, instituzioetan, karriketan, ikastetxeetan, presoen auziari bultzada emateko. Heriotzaraino estutzen duen espetxe politika salatzeko eta salbuespen neurri aurre egiteko. Euskal preso, ieslari eta deportatu guztiak etxeratzeko ordua da. Askatasunean bizi nahi dugulako. Mikel, Euskal Herrian libre nahi dugulako. Euskal presoak! Etxera! Euskal presoak!